arratsaldeon, ongi etorri. Hasiko gara, lehendabiziko aztergaia, aurreko bilkurenak eta zirriborroak onartzea ala dagokio. Ez dagoela... Esoten gabe nondale, egiten ari dira ja, dugu jasokitza, horretik hasi osorik, lanera dira. ¿Cuántas cartas nos faltan? Pues mira, vamos a ver, pleno, en realidad tenemos todas porque existe el vídeo, o sea, no hay la garantía de que todo se existe así. Pero escritas desde el cementerio, porque sí todo el cementerio, pero sí todo en la versión que yo considero que había entonces desde ese punto. ¿Qué se está hecha? No es actualmente traducida y completada, pero la persona que ahora se encarga de ir la hecha. Entonces a partir de esa, hasta ahora. 18 de diciembre o de noviembre son bueno, 3 y 4. Bigarren puntua, alkatearen dekretuen kontrola. Dugu ja galdera tokiko komisioan, eta ja, aklaro gara ez da. Badago beste karpenik edo galdearik? Ez. Hiru, kulturako diru laguntzen oinarria jorratzea ala badagokio. Printzipioz, kultura batzordean pasako oinarriak, horreko legebiltzaren bukaeran ja pixkat egina zer dena dira, alderdi guztiek onartuak, aurten izan da bai gainean jartzea berriro, egokitzapena egin gazenak egin, eta kultura batzordean irizpena dago, gaur izango zen plena onartzea, eta martxan jartzea prozedura guztiak. Aldeko bozkak. Laugarren aztergaia, bazterkeria eskuan daudenentzat eskualdeko etxebizitzaren hitzarmena onartzea ala badagokio. Hemen hori, Mendole hitzaletik abian segun proiektua da, azkenean eskualdeko teknikarien artean bakostu dute ze oinarri eta baldintzak eta etxe hori martxan jartzeko, eta guan izango zen hitzarmen hori onartzea plenoan, eta eskualde mailako etxe hori martxan jartzea, eta oinarri horiekin abian jartzea. Batzordean ere hori iritziz onartu zen, irizpena hor dago, eskatzen zen. Aldeko bozkak. Bosgarren aztergaia, martxoaren 8ko adierazpena adostea ala badagokio. Puntua hori ekatu tokiko gobernu batzordean, baina irakurri dut eta proposatu ditugun aldaketa bitera ekatu dut. Martxoan 8ko adierazpen instituzionala, emakumeen nazioarteko eguna. Emakumeen mobilizazioak mundua eraldatzen duen emakumeen boterea. 1952an martxoaren 8 emakumearen nazioarteko eguna ezarri zuen Nazio Batuen Batzar Nagusiak. Martxoaren 8ak emakumeen grebak gorritzen ditu.
historian zehar euren eskubide laboral, ekonomiko, politiko eta sozialak aldarrikatu dituztenak. Borrokek aldaketak ekarri dituzten legeetan, gizartean eta kulturan, eta gizarteak berdintasun eta demokrazia maila handiagotarantz aurreratu dituzte. Hala ere, emakumeen borroken garaia ez da amaitu. Mundu osoan eta gure tokiko komunitateetan oraindik ere emakumeenganako bereizkeriak eta ezberdintasunak daude emakume izate hutsagarri. Bereizkeria hori beste batzuekin gurutzatzen da. Klase, etnia, adina, kultura, semismenak, migrazio estatusa, sexu orientazioa, genero identitatea edo gaitasunak besteak beste. Begin Ekintza Plataformak 25 urte bete dituenean, belaunaldi berriak bat egiten du giza eskubideak defendatu eta genero berdintasuna lortuko duten ekonomia, gizarte eta sistema politikoak irudikatzeko borrokan, inor bazterrean utzi gabe. Munduko mugimendu honen ustez, generoen arteko berdintasuna ez da soilik oinarrizko giza eskubidea, baizik eta mundu baketsu, oparo eta iraunkorra lortzeko beharrezko oinarria. Garapen jasangarrirako helburuetan jasotzen den bezala. Berdintasuna gizarte osoaren mezu bakarrisa aldarrikatzeko garaia. Emakumeen borrokek eta kaleetako mobilizazioek instituzioen konpromiso irmoko ariketa egitea eskatzen digute. Batetik, genero harremanak eraldatzea gure udalerrien eta gure administrazioen bizitzan, baita ere emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak errotik kentzea eta egiturazko indarkeria horren biktimak erreparatzea, baldintzak eta aukerak eraikitzea izaera guztietako emakumeek tokiko bizitzako ekonomian, gizartean, politikan eta kulturan parte hartzeko, diskriminazio mota guztien aurka borrokatzea eta bizitza erdira ekarriko duten gizarte antolakuntza erantzunkideak diseinatzea. Tokiko euskal gobernuak konpromiso horiek gure herri eta hirietan egia bihurtzeko politikak diseinatu eta kudeatu behar ditugu. Eta horrexegatik, Debako udalak konpromiso irmoa adierazten du berdintasunezko gizarte inklusiboa eraikitzen laguntzeko. Pertsona guztien eskubideak eta parte hartzea bermatuko dituena tokiko bizitzan. Honako neurri hauek abian jarri ditu. Toki eremuan berdintasunaren konpromisoan aurrera egiteko neurriak. Batetik, udalerriko emakumeen baldintzak eta egoerak sistematikoki aztertzea baliabide ondasun eta zerbitzu guztiak eskuratzeari dagokionez, bai eta tokiko bizitzan parte hartzeari dagokionez ere, desberdintasunak identifikatu eta zuzentzeko. Bestetik, tokiko bizitzako emakumeen eta gizonen berdintasunerako Europako gutunari atxikitzea eta gutunean zehaztutako konpromisoak aplikatzea bere lurraldean. Tokiko berdintasun politikak bultzatzeko langile eta baliabide nahikoak dituen egitura egonkorra edukitzeko urratsak egitea toki mailan edo beste udalerri batzuekin elkartuta. Debako emakumeen eta gizonen berdintasunerako, Debaren kasuan bigarren berdintasun plana garatzea, haren eragina ebaluatzea eta emaitzen berri ematea. Tokiko arauak arian artikulatzea berdintasun politika garatzeko eta udal jarduera osoan genero ikuspegia txertatzen dela bermatzea. Indarkeria matxistaren arretarako eta prebentziorako tokiko koordinazio protokoloa garatzea edo eta eguneratzea. Tokiko jardueretan indarkeria matxistaren biktimei erreparazioa emateko printzipioaren aplikazioan aurrera egitea. Udaleko arau, programa eta zerbitzuen genero eraginaren ebaluazioa arian garatzea. Udalerriko emakumeak ahalduntzeko programak eta ekimena garatzeko espazioak eta baliabideak eskaintzea. Toki mailan emakumeen erakundeekin eta erakunde feministekin etengabe komunikatzeko espazioak antolatzea, berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren aurkako tokiko politika diseinatzeko eta ebaluatzeko. Eta azkenik, berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako euskal udalen sarearekin, berdin sarearekin, bat egiteko urratsak ematea. Sare horren helburua da indarrak batzea eta tokiko gobernuek elkarrekin jardutea, berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako politikak, programak eta zerbitzua bultzatzeko, indartzeko, koordinatzeko eta ebaluatzeko. Azkenean, udal honek egiten die herritarrei emakumeen nazioarteko egunaren elkarrietara mugimendu feministak, oroak, eta Debaren kasuan batalde feministak, Dunami, Siruleak, Kulturelkarteak eta udalak berak, martxoaren 8-rako antolatu dituen mobilizazioetan eraktiboan parte har dezaten. Adierazpenaren aldeko bozka. Seigarren aztergaia, galdezkeak.
agian osoko bilkura hasieran zelako... Andrés hau da, Bale. Urgentziazko gai bat egun nahi gandean, tokiko gobernu batzordean ipatu duguna, udaleko irikien oinarria jartzeko. Eta hori horatzea izango litzateke, hala ere hainbat ekarpen egin ditu Jorgek azkenen gunean kontu legali dagokionean, orduan Jorgek jarritako baldintzaile kontuan edukita onartzea izango litzateke. Lehenengo urgentzia onartu behar zuen. Urgentziazko gaia osatzearen alde. Eta egin dudan azalpena eta nahi baldin maizu pixatu juridikoki izan. Basketuen itzia eta baina atzaren ikusi dut gauza batzuk esan dira ondo. Orduan, testua berdin bozkatuko zenukete, egin nahi den helburua eta den izan den egina, baina orduan planteatzen den prozedura ez da egokia, proposatzen da publizitaterik gabeko prozedura negoziatua, hori zakuzuta dugu, gaurko legearekin, bakarrik ikasutan indetek eta ez da gure kasua. Orduan, errealitatean, bozkatu beharko litzateken prozedura da, procedimiento legal simplificado, prozedura ejecutiva simplifikatua. Eta gero esaldetik, ia referentzia legal gehienak, ez daude ondo, lege zaharra aplikatuna kontratu lege zaharra. Orduan, berdin edituko litzateke, baina artikuloak zentzu diren aldatu behar da, eta importantzia gehiago da prozedura. Baditza horrekin akordatzen ditzake. Aldeko bozkak. Horrela, zazpigarren azterda egisa, badago balde eskerik. Ibetiko gaba, diputazio diputazioa itziaren temakin, eta bigarren galdera Zubiziako berri badago, nola dago tema hori. Zubia esaten den mutiko eta Zubia. Foru Aldundiaren rekerimenduari dagokionez azkenengo itziako batzordean batezko akordioa lortu ostean martxan jartzea erabaki dugu eta beste denezaren non berez hainbat kontu zirala irigintzakoak eta pixatoiek zirala argitu garrekoak eta hainbat kontratazio horiek egin ditugun enean pixat gai horren garantzia ikusita eta azkenengo itziako batzordetan ipatu izan den gai ikusita eta guztizko hau batezko adostasuna denukala ikusita martxan jartzea erabaki da eta hori ikusi behar dugu prozedura nola egin, ikusirik ze guk gabeziatzat ikusi genitu hori egitegi bandako erantzunak, aktak eta bar. Baina, juridikoki aztertuko da eta martxan dago. Imaginatzen dute epe laburrean, nahiz atreitzen data zehaz bat ematera edo epe zehaz bat ematera, baina uste eguna baino demora laburragoan honen berri izango dugu eta holaxe luzatuko dugu Foru Aldundiari. Eta bigarrena Zubia. Gaur bertan bilera bat izan dugu beste gai batzuen inguruan ondareko zuzendariarekin eta berak horixe bera. Zaigatzea igual datak eta hainbeste zenbaten azkenean zailtasunik
badiago, azkenean behar baino gehiago luzatu zen, hasiera baten bizilagunekin eta baita hemen esan genuen berez urtarria bukaerako prozedura hasteko bezala egongo zela, hala ere errepidetan, Gipuzkoako Foru Aldundiko errepideko sailean hainbat kontuen infrastruktura barretu. Azpiegitura sailean antxetzegon geldi edo azterketa teknikoen zain, badirudia berriro ere ondare sailean dagoa txosten guztia, eta espero dugu ez baldin badago azkenuneko beste konturik, martxoan hemen osoko bilkura onartzea prozedura martxan jarri dadin, seguri pasa behar dute txosten teknikori, guk onar dezagun eta martxan jarri izateko. Imaginatzen dut hemen eta mutrikun izakoa da. Eta esan diegu, ikusita hori aurrekontuak ere baditugula eta bi gai horiek dira, pixkat presari dutenak. Nada, besterik? Sí, bueno, yo voy a comentar y pedir fechas. Estamos con lo de las actas, para comentar que tenemos desde noviembre, ¿no? Sin tener ninguna acta. Entonces, lo que sí quería pedir es tomarnos este tema. Sé que se está tomando en serio, pero asignar los recursos necesarios, porque ya sabemos anteriormente los problemas que hemos tenido con los de actas. Entonces, antes de caer en los mismos errores y los mismos problemas, vamos a darnos un poco de prisa y garantizar que en corto plazo tenemos esas actas. Luego estamos hablando del tema de los vídeos. Ahí sí quería hacer una petición, Jorge, en mirar el tema de la legalidad de esos vídeos, si realmente constituyen un acta como si fuese un acta por escrito o no. En otros sitios hemos mirado documentación y bueno, los vídeos pueden constituirse un acta siempre que garantice la identidad, la confidencialidad, la integridad, una plataforma segura. No sé si estamos en ese punto, no lo estamos, porque nosotros los vídeos los vemos en YouTube. Y... Sí, claro, sí, bueno, o sea, sí, vamos a ver, el vídeo constituye el acta cuando se certifica que el vídeo constituye el acta. Entonces, el vídeo es el acta, no hay ningún problema de legalidad. La cuestión es que lo que se vea esté en YouTube o no esté en YouTube, pero la acreditación es perfectamente legal. Sí. Y además lo que prevé la ley es que en esos casos no hace falta transcribirlo. Y por eso se pretendió aplicar la ley y poner el vídeo y no transcribirlo. O sea, realmente ahí se debiera quedar. Vosotros habéis pedido que se escriban, entonces no es así, pero realmente no es necesario. Vale. Y si os interesa, Sí, me gustaría tener un extracto que nos especifique eso. ¿Qué tipo de garantías, certificados, identidades? Sí, y que ley como establece que efectivamente las grabaciones son. Eta nahiz da idazkaritzako gai tekniko izan, esatea pasibatik esan duen bezala, inondik inora esatiritzen aurreko akatsa dianik, horretan oso gainean gaude, zailtasun teknikoak daude, baina horrengoan teknikoak dira. Zailtasuna dira, baina teknikoak dira. Orduan, baliabide iragozionez, hortan nahi dira, gero eta horreko, gauzak ertetzen ari dira politikoliki, orduan, zentzutan gu barnetikan, postasun desendekin. Gara magun, nahiz eta batzen duen azarrotikan zain egotea, gauza batzutako kritikalaria dala edo mai gainean dala. No es una crítica. Esaten dut, maia erekitzailean ez kritikatxa bat bezala, baizik eta kontuan ekitzeko kritika edo trapen badala, egia da hori. Y luego quería preguntarte, Guillén, aquí en un pleno, no recuerdo cuál, hicimos una sugerencia de redactar un documento, una guía de utilización de las redes sociales, medios digitales. Nos parece una idea, no sé si ese tema se ha retomado, si se le va a dar salida. Egia esan ez era hortan egon, baina beharko baldin bazan landuako baldin, nahiko kontu teknikoa danez
irizpide orokor batzuk daude, batez ere administrazio publikoaren komunikazioaren erabilean, eta gainera uste eskatu halko geniola komunikazioa eta prentsa bulegoa garamanari pixata azalpen hori ematea nola erabiltzen dira. Azken finean guri ere guk ez egon irizpideak markatu ezik eta pixata azaldu ziguten baina profesionalean nola egiten da. Foru Aldundian, Eusko Jaurlaritzan edo Mutrikuko udalean edo beste udal baten egin aldan bezala. Baina, bai, egia da ez diogula azalantzari gabe ez da hainbeste gozekin, ez da izan lehentasunezko gaia, baina helduko diogu.